Eta tal honetan Espainiako artea hitz egingo dugu, bale? 20. eta 21. mendean. Lehenengo ezaugarri super importantea da artisten heterogeneotasuna. Zer esan nahi du? Pues artist bat zegoela, zera hori estilo bat, ezik eta zera artistak, eskultura, pinturan, arlo desberdinetan, bastakin norbera, bere estilo propia zeukala. Ez dira homogeneo, ez dira berdintxoak, ezik eta zera mota desberdin asko daude. Hemen hitz egingo dugu Picassori buruz, Miró, Dalí, vale, Moneo, Saideoiza, Barceló, eta bar, vale? Horietariko guztiak, zera horiek referentzia handiak eta importanteak dira, vale? Pinturarekin hasten garenean, Picasso ezagutu behar dugu, sí, vale? Balagako margolari importante hori, kubismoaren sortzailea izan zen, vale? Eta kubismoan lehen ikusi ditugun ezaugarriak, modu geometrikoa. Deskonposatzen dituzte formak. Ezagunenak, Aviñongo andereñoak eta Gernikako Gernika kuadro. Salvador Dalí, vale, pues surrealista gogoratu. Juan Gris, kubista. Juan Miró, surrealista, vale? Antonio López, hiperrealista. Zer esan nahi du hiperrealista? Bera margosten ditu gauzak hori deformatu gabe, interpretatu gabe, begiak ikusten dituen bezala, bale? Madrid Torres Blacasetik ikusten duzuen bezala. Mikel Barceló beste referente importante munduari begira, bale? Gaur egunean zera hori handiko pertsona. Hor daukazu zera Nazio Batuen erakundea berak egindako kupula. Vale, arkitekturari begira, Saideoiza, beste referente super importantea, hor daukasuena, vale, Santiago Calatrava hori ezagutzen dugu, vale, Valentzian egindako arten eta zientziariko hiriaz gain, Bilbon, baritolako zera hori zuri-zubia, eta Lulluko aeroportua Lagabiota. Vale, Rafael Moneo, beste arkitekto importante bat, Donostian, Auditorio Cursal, daukaguna zinemari begira, badaude referente importante batzuk, bale? Batzuk hori zerari Almodóvar adibidez, zera Hollywoodeko Oskarrak irabazlea, Luis Buñuel, García Berlanga, Carlos Saura, ezinbesteko referentzia importanteak dira. Onaino